pilatzen Bartolaia prest, zuk eramango duzu, ez? Huengoan tamborra tokatua eta Bartola hementsa dakau lehen da biziko filan, beti bezala. Asko pixatzen aldu, gero azpian joateko? Desente pixatzen du, Desente pixatzen du. Hiruko ekipo bat indeu eta laugarrena egongo bazan, asko zobe izango zen. Eta ensaiorik edo egiten alduzu? Horrek preparakuntzarik edo? Ez, egia esatean nagozu ez. Ez errez. Momentukoa, afariko beroketa egiten dugu eta listo. Eta berezko indarra ateraz, ez? Hoxe, indarra hortxe ateatzen dugu. Eta ze muzu joazte festak oraingoz? Bueno, ni lanen, no? Oseak, gauza gutxi kontatuko izizot. Netzako gaur hasten dira festak, atzo hasi zian, eta, oangoz itxura honakin. Eta giro honean hemen guztien artean, Danborradan ere giro politia sortuko duzu, ez? Bai, Danborradak egia esan, azkeneko 3 urtetan giro berezi bat bai sortu dula. Eta, giro horrekin jarraitzen dugu. Egunen zer euria egin du, orain ateri dago, behintzat zorte eduki duzu, ez? Aurrek ez dute horrelako zortea izan, aurrek euripen egin behar izan dute Danborrada. Eguraldia ez dago gure kontrolpean, oseak, ala tokatzea eta listo. Ikusten dugu hemen prest daudela danborra gainean hartuta, giro politia sortzen da, ez? Bai, urte pil bat gaude eta urtero jende gehiago eta helduak, gutxigo, gaztek eta hoi da politiana, ez? Adin guztia batera? Hoi da, bai. Eta orain ja, astera zoaztela dirudi, ensaiorik edo egin alduzu beste guztia? Badakarra, meritu daukagu, badakarra gozietan eta ala! Gero honen edo teatzea ondo, baina ondo teatzen da! Bat inda oso ondo! Ikusiko zuen! Eta Danborradaren ondoren ze plan? Teatzen da! Goia,